Arkaitzezko labar hauek Kadiko mendilerroaren zati dira. Eskalatzaileek eta txangozaleek ondo ezagutzen dute inguru hau. Neguan paisaia goitik behera aldatzen da eta elurrak ia osorik estaltzen du udaberrira arte. Batez ere horma-alderik alde zeharkatzen duten kanaletan. Mikelekin eta Perarekin bertako kanalik enblematikoena igo eta jaitsi nahi dugu. Kataluniako aurre Pirinioetan gaude, Girona, Lleida eta Bartzelona probintziak bat egiten duten puntuan, Kadi Moixeroko Parke Natural barruan. Hemen altxatzen da Kadiko mendilerroa, 2648 metrorekin. Pues ahora mismo estamos en els Prats del Cadí. Es justo una pradera que nos queda enfrente de toda la Serra del Cadí, la cara norte. Entonces, en verano es una zona de trekking, de paseos y de escaladas clásicas, porque todas las canales que veis ahora con nieve son pedreras. Y en invierno, bueno, a partir de noviembre empieza a nevar, se empieza a llenar de hielo y nos dedicamos a hacer alpinismo. Y hoy nos dedicaremos a bajar una canal, la canal del Cristall. Aurten elur asko dagoenez, foka larruz jantzitako mendiko eskiak ezin egokiagoak dira aurrera egiteko eta kanal ondora heltzeko. Beraz, laster Prats de Cadi atzean utzi eta basoan sartuko gara lehen aldapak igotzen hasteko. Primerako eguraldia dugu, eguzkitsu eta epela. Hasieran eguzkiak gehiegi jo du. Dena den, aurten elur asko dago inguruan, batez ere iparraldean, eta horregatik mendizaleek ibilaldi bereziak egiteko parada dute orain. Urteko beste sasoi batzuetan egin ezin daitezkeenak. Basoaren erdi-erdian zirkulu zuri handi bat dago, Kadiko larreak dira. Eskiekin igotzen hasi gara. Gainetik, ehunka metrotako labar erraldoiak daude. Eta horma erraldoien antzera, ez dizute heltzen uzten, eskalatzen ez bada. Ahora comenzaremos a equiparnos para subir, nos pondremos los rampones, cogeremos el piolet y hasta arriba y a esperar que la nieve esté en condiciones de bajarla. En definitiva somos alpinistas, con lo cual entra grampón, piolet, esquí, entra un poco de todo. Técnicas básicas para moverse en la montaña invernal. Argi dago hona etortzeko mendizale soil batek baino askoz ere gauza gehiago jakin behar direla. Eskiatzen jakiteaz gain, kranpoiak eta pioleta erabiltzen eta segurtasun teknikak ere jakin behar dira. Hau da, alpinista izan behar duzu. Es una canal de una inclinación 35-40 grados mantenida, con el paso más difícil a la salida, que son unos 45 grados. El problema de esta canal es su nombre, que es la canal del cristal, la canal del vidrio, del cristal. Entonces siempre es nieve dura y hay que ir con mucho cuidado para no tener un traspiés, porque podemos hacer una bajada muy, muy, muy rápida. Por eso vamos con grampones y piolet siempre. Y es el paso natural que tenemos para las vías sencillas de este macizo. De vez en cuando salgo un poco de las rutas más clásicas de esquí de montaña y vengo con los compañeros a buscar un poco más el límite en cuanto a pendiente, ¿no? En cuanto a dificultad. Bueno, hay sitios donde sufres un poco más o no tienes tan claro, pero en general te lo pasas bien, ¿eh? No, bueno, tiene algún pasito, pero luego principios para disfrutar también. Bidean ez zara galtzen, gorantza bide bakarra dagoelako. Gainera, gure aurretik etorri diren mendizale askoren arrastoak ere badaude. Erdian kanala estutu egiten da eta kareharrizko hormetan mugatuta geratzen da. Leku batzuetan, eguzkiarekin ere, izotza ez da urtzen 2000 metrotan gaudelako. Goiko partean kanala inbutu erraldoi baten moduan zabaltzen da eta aldapa pikoagoa da. Ahora ya cogemos aquí arriba, que es la parte más recta, que tiene unos 45 grados aproximadamente. Cuando venta bastante se forman cornisas, por eso también es un poquito peligroso. Y hoy habremos hecho aproximadamente unos 350 metros de desnivel de lo que es la canal en sí. Tiene un grueso de nieve así un poco más blandita arriba que nos permite un buen agarre. Así que va a costar un poco los primeros giros arriba quizás, pero luego ya yo creo que vamos a coger el ritmo y hay que disfrutarla. Neguan ere kanal hau egiten da, baina askoz ere hotz handiagoa egiteaz gain, eguna laburragoa da. Edonola ere, elur jausietarako arrisku handia ez denean baino ezin da igo. Izan ere, arrisku handia denean, kanala tranpa bihurtzen da, eta mendizale bat baino gehiago hil da bertan. Bueno, pues llegados a este punto, solo falta admirar qué torres tenemos aquí de piedra, la salida que tenemos de más derecha, de nieve dura. Está muy chulo está. Irteera elur zati estu bat da eta oso pikoa gure oinazpitik zabaltzen den kanalari begiratuz gero, inpresioa eragiten dizu. Todo bien, todo bien. Sí, hemos disfrutado la subida y ahora el paisaje pues está guapo, ¿eh? Más llanito aquí y aquí donde hemos subido más abrupto, por donde vamos a bajar esquiando. Hegoaldera Kataluniako erdialdeko lautada zabaltzen da Montserrateko mendiarekin. Apur bat ekialderantz Port del Comte dago, oraindik pistetan elurra duela. Dena den, kanaletik irtetean harrigarriena Cadiko mendilerroaren ertza da. Guztiz bestelakoa da iparraldean dauden labarretatik. Contraste, bueno, tenemos la cara norte, que son todo canales que caen bastante verticales, y aquí la cara sur, que es un valle que baja muy tranquilo hacia el sur, muy, muy bonito también en verano. Muy verde y con mucha fauna salvaje también. Zerbait jan ondoren, jaisteko ordua da. Eta oinez egin beharrean, txangozale gehienek egiten duten moduan, eskiekin egitea erabaki dugu, aurtengo elurtza baliatuta. Edonola ere metro batzuk beherago jarriko ditugu eskiak. Ahora se verá, que poco a poco iremos cogiendo confianza e iremos pues disfrutando cada vez más la bajada y cogiendo un poquito de velocidad, pero siempre primando la seguridad, eso está clarísimo aquí en montaña, ¿eh? Hemen pala oso zabala da, beraz ez dago leku arazorik birak egiteko. Ia 40 graduko malda badago ere. Jaistean elur inbutua argi eta garbi ikusten da. Birak seguru egin behar dira, ez erortzeko eta ondorio larriak ez izateko. Mikelek kontuz ibili behar du, ez baitauka berak daukan maila. Halere, seguru doa. Uf. Ahí hay pendiente, hay pendiente. La cosa está fina, fina. Altura galtzen dugun heinean kanala gero eta estuagoa da eta birak egiteko orduan arreta piztuta joan behar da. Kontuan hartuta behean kanalaren amaieran ebakidura bertikal zorrotza dela. Laprast eginez gero, akabo. Pues la dificultad de esta canal realmente es la salida, que la hemos hecho andando, y aquí abajo que hay un salto de unos 80-100 metros que si nos despistamos pues podemos hacer un salto al vacío interesante. Entonces, y haremos un flanqueo hacia la derecha. Eskema honetan hobeto ikusten da. Hemen dugu inbutu formako goiko zatia. Erdian estutu egiten da, baina beheko zatian kanalak ez du jarraipenik. Arkaitzezko maila erraldoi bat dagoelako. Kanal gehienetan norbera jaisten denean aldapa gero eta xamurragoa izaten da. Hemen ez, eta horrek hain zuzen egiten du arriskutsuago kristaleko kanala. Todo bien, todo bien. Aquí disfrutándola, pero bueno, siempre con seguridad, tranquilidad, paso a paso. Y nada, ya estamos llegando a la parte final. Metro batzuk beherago albotik igaro gara eskumarantz kanala amaitzen den labarretik alde eginda. Unetxoren batean eguzkitara bueltatu gara pala zabal batzuetan. Hemen elur azal gogorra dago eta kontuz ibili behar da ez jausteko. Dena den arrisku handirik ez dago orain. Gorputzean adrenalina dosi ederra daukagula, jaisteko azken prestaketetan ari gara basoan, elur ezin hobearekin. Prats de Cadin amaitzen da jaitsiera eta mendilerro honetan egin dugun ibilaldi klasikoa ere bai, ia-ia. Oinez egitea ala eskiekin egitea, guztiz diferentea da.